Hiru dimentsioko errotore zurruna aztertuko dugu. Zer dugu errotore zurruna? Demagun bi masa ditugula, M1, M2. Hauen arteko posizio vektoreak R1 eta R2 ditugu. Eta errotore zurrunean, bi masa hauen arteko distantzia konstantea mantentzen da. Beraz, egokia izan daiteke adibidez, molekula diatomiko bat deskribatzeko, non atomoen arteko distantzia ia konstantea mantentzen den. Hori bai, R-ren norabidea, orientazioa, hori bai aldatu indaitekela. Baina errotore zurruna batean, R-ren modulua, oda bi atomen arteko distantzia, bi masen arteko distantzia, hoxe dugu konstantea. Hori da daukagun baldintza. Eta baldintza hause, naturalago sartzeko, normala da, logikoa da, R1 eta R2 aldagaien ordez, masa zentrua eta vektore erlatiboa erabiltzeak. Hau horrela definitzen den bezala. Eta kasu honetan, bi gorputzen problema ikusi genuen bezala, adierazten badugu Hamilton darra bi aldagai honetan, eta kontsideratzen badugu hurbilketarik sinplena, non bi atomoen arteko, bi partikulen arteko elkarrekintza ez dagoen, edo behintzat dagoenak egiten duena da R konstantea mantentzea eta ez gehiago. Orduan, Hamilton darrak duen adierazpena ondorengoa da. Goratzen baduzue, bi zatietan banatzen genuen, alde batetik masa zentrurarekin lotutako ekarpen bat, ekarpen hori dugu energia zinetikoa, minus h barra karratu zati bi m, non hortxe dagoen masa osoa den, eta hau dugu masa zentrurarekin lotutako energia zinetikoa, eta gero bestaldetik, R-ekin lotutako beste energia zinetikoa, non hortxe agertzen den masa, mu hori masa laburbildua dugu. Beraz, R aldagaiarekin lotutako energia zinetikoa. Eta, hementxe dagoen energia zinetikoaren ekarpen hori, R-ekin lotuta dagoena, garatzen badugu, hortxe bereizten dugu bi ekarpen, energia zinetiko radiala eta ortorradialak. Eta Laplaziara garatzen badugu, beraz, polarretan, ondorengo adierazpena lortzen genuen. Hementxe dugu mu, alde batetik, energia zinetiko radiala izango litzatekena, eta gero bestaldetik energia zinetiko ortorradiala. Goratzen baduzue, L karratuaren funtzioan geratzen zitzaigun. Hauxe du. Zer gertatzen da errotore zurrunean? R modula konstantea dala. Beraz, R-ren aldaketarik ez dagoela. Beraz, kasu honetan, errotore zurrunaren kasuan, ez dugu energia zinetiko radialik. Ekarpen hause beraz nuloa dugu. Orduan, zein da gure eredu honetan errotore zurrunean geratzen zaigun Hamilton darra? Ondorengoa geratzen zaigu. Hamilton darra berriro badaukau bi ekarpen, alde batetik masa zentrurarekin lotutako energia zinetikoa, eta gero bestaldetik, R-rekin lotutako ekarpena bakarrik L karratuaren proportzional dugu. Eta hementxe zatitzen doana, hau esken finean konstante bat dugu. Eta mu bider R da molekula horrek, edo bi masa horiek duten inertzia momentua dugu. Beraz, bi aldiz bider inertzia momentua. Hementxe egin duguna da, mu bider R-ren ordez, hori inertzia momentua jarri. Orduan, ikusten duzuenez, hemen, hau, daukagune Hamilton darra, baita bir gorputzen problema gertatzen zitzaigun bezala, banangarria dugu, alde batetik daukagu masa zentrurarekin lotutako ekarpen bat, eta gero bestaldetik daukagu R-rekin lotutako ekarpen bat, don bakarrik hementxe norabidea agertzen da, L karratuaren eragina, eta L karratuak ez dauka R-ren eraginik, ez da? Orduan, azkenean, beraz horrek egiten dugu gure uin funtzioa edo Hamilton darra autofuntzioak baita aldagai banangarrien metoda aplikatu alizatea, eta horrek esan nahi du alde batetik izango dugula masa zentrurarekin lotutako ekarpen bat, eta gero bestaldetik izango dugu R-rekin lotutako beste ekarpen bat. Baina, klaro, hauen autofuntzioak
masa zentrurarekin lotutako ekarpen autofuntzioak badakigu zeintzuk diren. Azken finean, honekin lotutako autofuntzioak dira. Eta horiek izango dira, E ber I, jarriko dut K maiuskula berizteko K hori, K momentua, masa zentrurarekin lotuta dagoela, bai? Beraz, uin lauak ditugu, masa zentruak azken finean, masa zentruak ibilbide askeari dagokion Hamilton darra dugu. Eta hauen autofuntzioak partikula askearenak ditugu. Eber I, K, R masa zentruarenak. Eta ebero bestaldetik, murekin edo errerekin lotutako autofuntzioak dira L karratuaren autofuntzioak, eta horiek badakigu zeintzuk diren. L. Harmoniko esferikoak ditugu. Beraz, kasu honetan, gure uin funtzioek daukaten zenbaki kuantikoak dira alde batetik K. K hori masa zentruaren momentuarekin lotuta dagoena. Eta gero bestaldetik, L eta M zenbaki kuantikoak, hauek daude erlazionatuta, errotorre horrek dituen momentu angeluaren ezaugarriekin. Azken finean, L karratu eta LZ-aren autofuntzioekin lotuta daudenak. Eta horren arabera, energiak ere, egoera hauei dagozkien energiak ere, alako zenbaki kuantiko horiek izango dute, baina bakarrik M-ren eragina ez da agertzen, LZ-aren eraginik agertzen ez dalako, orduan energiak dituen zenbaki kuantikoak dira alde batetik K eta L. Non alde batetik daukagun masa zentrurarekin lotutako energia zinetikoa, eta gero bestaldetik daukagu errotore zurrun horrek biraketarekin lotutako energia. Eta hoxe dugu H barra karratu L bidera legi bat zati bi I. Orduan, ez baduzu ikusten hau zuzenean aldagi banangarrien metodo hauxe aplikatzerakoan ateratzen zaizkigun autofuntzioak hauetxek direla eta energien balioak hauek direla, gomendagarria da aplikatzea eta aplikatzea aldagi banangarrien metodoa, hastea Hamilton darrak duen adierazpena hau bete behar duela, eta hementxe jarri autofuntzio honen ordez jarri era honetan autofuntzioa, aldagai banangarrien metodoa aplikatuz, jarri Hamilton darra aplikatu hementxe daukagun era honetan adierazitako autofuntzioen gainean, eta ikusi nola geratzen den adierazpena banangarria dala, bi zatitan banatzen dala, bata masa zentrurarekin lotuta dagoena, bestea murekin lotuta dagoena, eta orduan bi horiek honen berdinak izateko, bete behar dutela alde batek independenteki bete behar dituztela bakoitzak, Hamilton darren autofuntzioen ekuazioak, ez? Eta orduan energia osoa izango da zati bakoitzari dagokion energien batura. Alde batetik hause, energia masa zentrurarekin lotuta dagoena, eta beste aldetik biraketarekin lotuta daukaguna. Hauek izango litzateke errotorre zurruna horretan daukagun autofuntzioak eta energiak. Eta adibidez, kasu honetan ere, R distantzia konstantea mantentzen dalarako baldintza hori aplikatzeko erabilgarriagoa izan dugu aldagai horiek, masa zentruraren aldagaia eta R vektore erlatiboaren aldagaia aplikatzea.